Gaurkua asko kostatu da, disfrutatzu zazueran hau benetan. Ikasi zuzen peia. Emotezu atletikeko jugadoro. Ez konparatu. Errespeto guztia egin. Ez konparatu. Gaur disfrutatu, gaurkua erretitatza oso zaila da, baloratu eta disfrutatu. Urrengo astean, Bermeon berriz estropada daukagu. Ni entrenatzaile, momentuz, Bermeoko entrenatzaile naiz, zuek anaiz zuelako, eta hemen dauden anaiz zuelako. Nere erronka aurregoa da Bermeon zueri berriz ere albada bintzat beste ikurriña bat eskaintzea. Eta esan dezakera makarra, urrengo eganderako argi eta garbi egongo da, zer izango da, edo zen izango ez da alabalitzake. Urrengo urteko Bermeako entrenatzailea. Beraz, nire konsejua gaur disfrutatu eta esklusioa bat eman duzu. Ni urrengo urten Bermeoko entrenatzaile ez banaiz, ez naiz beste inongo entrenatzaile izango. Saiatuko naiz, Bermeoko entrenatzaile izango.